Aiara ezagutuko dugu, gure herrietan jolasten, gure lagunekin egoten, lasai gozokia jaten, perretxikoak gaude bilatzen, menditik gora ibiltzen, herritik kotxez joaten, gure besoa bukatzen. Aiaran herri asko badaude, ta oso politak dira, euskaraz hitz egiten da hemen, eta ondo pasatzen da. Jendea oso majua da bai, eta atletikoak gara, gola sartzen dutenean denak, guretzako polita da. Hemen gure inguruan daude, paisaia oso politak, etxeak oso handiak dira, eta jaien elkarteak. Aiara polita da benetan, bere zuhaitza natura, bere zuhaitzak berdeak dira, garbi garbia da